Bilbaoko rock elkartetik, ba, guretzat oso garrantzitsua da, hori, olako mugimendu euskalduna jakinaraztea, zen gure herrian, ba, bizkat falta zaigu, oaindik euskeraz bizi eta gure asmoa da, ba, bueno, pizkanaka, urtez urte, ba, giro euskaldunagoa egotea. Ba, gure elkartetik, ba, bueno, musika erabiltzen dugu tresna bezala, ba, horrelako euskara lana, pizkat birpizteko. Aiaraldeak egiten duen lana oso garrantzitsua da, zeren eta aiaraldeari esker, ba, herri guztietan, inguruko herri guztietan dauden ekintza kulturalak, euskararen aldeko jaiak eta bestelako ekintzak ezagutzen ditugulako, eta gero bebai, ba, ezagutzen dugulako jende interesgarri asko eskualdean, ez? Adibidez, ba, historialaria den jendea ez dugun ezagutzen, ba, berak kontatzen dizkigu, ba, hemengo gauza garrantzitsuak eta bestelakoak, ez? Batzutan olako mugimendu politikoak, bueno, ez ditugu ulertzen, badakigu politika bakoitza dauka bere iritzia, baina kulturaldetik, ba, nik uste dut egiten den lana, ba, bultzatu behar dela, eta bueno, ta ikusiko dugu segurazki urrengo urteetan, ba, berriro egongo da laguntza. Maiatzaren 12an gonbidatzen zaituztet eskualdeko jende guztiari Artziniagara etortzera euskara egingo den elkartasun jaialdira. Hementze izango diren ekintzak, ba, zuek mesedez, behar behar duzue, etorri, gozatu eta euskaraz bizi, beti.